Naia zubeldia naiz, ziburutaja. Lanbidez itzultzailea naiz eta behara kantuan eta musikan ari naiz aspaldi. Aldiuntan idaztera etorri naiz, justuki saiatzen naiz pixkat idazten musikatik urrunduz. Gero behar ba musikara itzultzeko, baina ara, hemengo erronka da idaztea. Badu orain bi aste Naia zubeldia kusku batean bezala dela. Artista hautatua izan da Euskal Kultur Erakundea CPIO Itsasbaztega eta Euskal Idazleen Elkarteak antolatzen duten Euskal Idazle Egonaldian parte hartzeko. Hilabete batez Hendaiako Nekatuenea baserrian egoiten da olerki bilduma baten lantzeko Abadiako eremuan. Zoragarria da, biztan da, inspiratzeko ez da uberik, gainera itsasoaz idazten ari naiz, baitut usainak, baitut jabotsak, dena hor bertan dut. Badu orain, 20 urte Nekatuenea egonaldi leku bat dela artisten dako, eta 10. aldikotz euskal literaturari toki bat egiten dio. Beti entzaten gira hori pauso bat aintzina emaiten euskararekiko eta hor be finantzamenduak lortzen ditugu eta horren bitartez be euskal literatura sorkuntza idazkera laguntzen eta sustatzen dugu. Bere olerki bilduman Naia zubeldiak Elkano itsasturiak duela 500 urte egindako munduaren itzulia izanen du aipagai. Aurkezpena helduden urtean eginen dute.